Lur zabaletan. Historionen protagonista Peio izena du. Peio 17 urteko mutiko bat da eta bere lagun minarekin batera Ameriketara abiatzen da aberastasun bila. New Orleansera iritsi arte gorabera asko zeharkatu bere izango dituzte. Bertan, bi esklabu ezagutzen dituzte, Jimetan izenekoak, horiekin Mississippi baia zarkatzen dute. Azkenik, oztopo asko pasandoren Kaliforniara iristen dira, baina zer gertatuko zaie? Elkar jarraituko dute hiru lagunak bere helmugara iritsi ondoren?